Pelikula honek eman diten gauza, eta ja oen gaina bosarekin, bueno, zerbait baldin bada, eta da askatasuna. Askatasuna eman zidan. Askatasuna esagatik, gehien bat, hori, proiektu hau aspalditik naukalako eta askotan egon naizelako sakarrontzira botatzeko asmoetan. Proiektu hau mantentzea esan, amets bat bezala hor mantentzea. Esan, nire zine pertsonala itzakada bat ematea. Tarri jau, nire ustez, behin betirako kendu dut eta hemendik aurrea, ez dakit, pentsatu nahi dut askatasun gehiokin eta ez dakit, gustoago edo erosoago egingo ditutela dut. Hoy he visto a Ione. ¿Y? Nada, yo solo he dicho que la he visto. Ostiralean jendeak ikusi zunean, nola reakzionatu zuen edo, ze erantzun somatu zen hon? Oso ona, jende ezaguna etorri zaigun, agurtzea, eta esplikatzea gauza batzuk pelikulari buruz. Eta hori bai nire ustez dela sari bat, lortzea. Eta komentate zien, nik uste pelikulak mensajea botatzen duna, orduan hori baino sario berik ez. Arria dala eta sasia garbitzea. Apustu bat dago eta apustu hortan bi famili eta amodiozko histori bat. Hori guztiak Malagan edo Suezian edo zintokitan gertatzen dira, horrelako uste oso universala direla horrelakoak. Gauza da, barru-barrutik egin bertzala, zerbait ezaguna kontatzen. Mañana por la mañana vamos Perú y yo, ¿a que sí? Mañana tengo que llevar la mula al herrero. ¿Pero desde cuándo te ocupas tú de la mula? La mula es importante para mi familia. Bosari jasota gero, benetan hori, ez dira asko, xamurkeri asko. Ez negozio honetan orduan hartu, goxeatu, eta lehen bailen berriro lanean jarri. La mula lleva las piedras por el aire. Eta bost sari hauek zer suposatzen dute pelikularentzat, hemendik aurrera? Kurrikulum oso ona. Kaixo, Perú? Pelikula asko da munduan eta kurrikulum txiki bat eukitzea eta kaso honetan lehenengo festivalean bost sarikin ateratzea, pentsatu nahi dut zerbaiten lagunduko diola. Tú no estarás pensando en jugártelo todo por esa apuesta, ¿verdad? Zinaretoetan eta noiz ikusiko dugu, noiz? Plangintza udazkenerako da. Ni baita ere nahi deu maiatza ekainaldian pase bat egin. Jaialdi bat zer dan eta zer ez dan eta zer mugimendu da hon, horren inguruan ze ikasi duzu edo ze esperientzi atea duzu? Ze esperientzi? Zinea ez dela bukatzen pelikula bat bukatzen denean. Festivalak erramenta tresna handi bat da. Pelikulak saltzeko, presioa egiteko eta beste gauzetako. Horrean geha, zerbait ikasi dugu. Eta, bueno, jarraiteko dugu pelikulak onak egiten. ¿Qué coño hago?